Beste zute bat piztu da Nafarroan, Leireko monasterioaren eta Ezako urtegien artean. Zuteak Espainiako Zaragozako lurrei ere eragiten diela jakinarazi du Aragoiko gobernuak. Edonola ere, haizearen noranzkoan zein den aintzat harturik suak Leirako bidea hartzeko arriskua dagoela eragarri dute larrialde zerbitzuek. Zenbait helikoptero ari dira sua itzaltzeko lanetan. Erantzi dutenez, espero dute Laster herriastea sua itzaltzea. Urtegiko ura baliatzen ari baitira zeregin horretarako. Alarmak piztuak dira. Zaudetako informazioaren arabera, sugarrek urtegiaren eskuineko aldeari eragiten diote. Gainera egun gutxian Leireko mendikatean izandako bigarren zutea da gaurkoa. Oraindik ez dira neurtu asteburuan Nafarroan piztutako zuteek eragindako kalteak. Hainbat udalerrik hustuta jarraitzen dute eta larrialetako dozenaka kide lanean ari dira. Eta herritarrak hondamendiaren lekuko ikusitakoa sinistu ezinik daude. Azken hamarkadetako zuterik larrienak 100 hektaria kiskalita, kalte materialak eta atsekabea utzi du. Arratsaldeon guztioi, Udane Arbeo lankidea Erreniegan izan da. Bertan da uneko foku naustako bat. Egoera oraindik delikatua dela aitortu du Nafarroako gobernuak. Zuteek Nafarroan jarraitzen dute, asteburuan Ezkaba menditik hasi eta Baltirraraino zuteek hartu zuten ia Nafarroa erdia eta une honetan Errenegan aurkitzen gara, Errenega mendian ikusi dezakezuen hemen atzean, suak hartutako ingurua dena kiskalita dagoela hemen atzean esaterako, une honetan ikusten dugu oraindik itzali berri duten kea hemen darioela eta foru erkidegoko poliziak adierazi digu une honetan lurra freskatzen, bustitzen, ari direla itzali berri duten sua berriro piztu ez dadin, Nafarroko gobernuak lasaitasuna eskatu die herritarrei, une honetan hemengo errepida moztuta etenda du poliziak, baina lasaitasuna eskatu die herritarrei, 14 herri inguru ustu dituzteia da, bertako herritarrek etxetik kanpo pasa dute asteburu eta azkeneko gau hauek, eta bertatik 800 bat herritarrek euren etxetatik kanpo egon behar izan dute, eta une honetan lasaitasuna eskatu die herritar guztiei. Foru erkidegoko egoera, une honetan Baltierra eta Errienega dira kezka nagusiak diren puntuak, une honetan horiek dira kontrolpean ez dituzten inguruak, baina esan bezala, lasaitasuna eskatu diete herritarrei eta ingurua benetan tristea benetan horrela ikustea, denak kiskalita topatu dugu une honetan, eta ezin izan gara gehiago hurbildu esan bezala, errepida eten baitute bertako poliziek. Poliziekin batera militarrak ere ikusi ditugu, suhiltzaileak denak zute hauei aurre eginez eta bertan topatu ditugu Cruz Rojako voluntarioak ere, langile horiei ura edota edozein janari euren eskuetara jartzen eta laguntzen. Iñaki Itoi suhiltzailearekin ere izan da Udane Arbeo lankidea. Bardenas ahora mismo, Valtierra hay un foco nuevo con Cabrita. No sé si pertenecía a eso o es nuevo. Es lo que te puedo decir. Y el resto de ahí, vamos a decir, de Bardenas hasta la Sierra de Alaiz, descontrolado. Lo principal es salvar personas y poblaciones. El resto, pues, aunque la gente pueda parecer mal, pasa a ser secundario. Tenemos que priorizar eso. ¿Va mejor? Sí. Poco a poco, bien. ¿Más medios? Sí. Pero no podemos garantizar más. Beroak eta hegoaldeko haize zakarrak Nafarroko zuteak itzaltzea zailduko dute egoera larriagotuz. Aldaketa klimatikoarekin lotu du gurean gertaera, Aitor Urresti atzeuko energia berriztagarrietako irakasleak. Tamalez, normaltasun berria bezala, ez? Hainbat elementu lotzen dira kasu honetan, temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri zaiguna da Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da gure gana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita ere aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko egiten da. Larun batean 15 herri inguru ustu zituzten sua hurbil zegoelako eta hori beste 4 gehitu zitzaizkien gauean. Legardako sutearen hurbiltasunagatik, Artazu udalerria tartean.
Bertan egoerak zaila izaten jarraitzen du eta lur albizu bertako bizilagunarekin hitz egin dugu eguerdian. Goiz dela hitz egiteko horretaz, ez? Orain lehentasuna ahalik eta, zu guztiak itzaltzea eta hor jarri behar dela indarra. Hemen ja lasaiago dago printzipio zegoera, pues nire ustez faktore pila bat sartu dira jokoan, eta ez dakigu, ni ez naiz ausartzen asko esatera, ez? Baina ze prebentzio lan mota, ze neurri dauden, eta gero klima larrialdiak dituen ondoriotako bat ere daudela. Orduan, izan da oso gogorra alde horretatik, zute guztiek izan duten tamainagatik eta suaren azkartasunagatik eta bereziki zenbat leku ikusten diren zutan Nafarroan. Gipuzkoako Arastortz mendian, Aralarreko Parke Naturalean larun batean piztu zen suteak pizturik jarraitzen zuen igande arratsaldean. Hala ere egoera ezegonkorra izarnik, erne jarraitiko dutela gaineratu dute. Ataun, Lazkao eta Zaldibia artean piztu zen eta 25 hektarea erre zituen Parke Naturalean eta inguruetan. Aralar bizirik elkarteak salatu du hegaztientzako babes handiko eremu bat erre dutela duela suak eta jakinarazi du adituen arabera, nahita piztu zela. 112 lagun erreskatu ditu Aitamarik Mediterraneo itsasoan, momentuz ez dute porturatzeko baimenik lortu. Ontziko kapitainak portu seguru bat lortzeko tramiteak egin arren, ez du agintarien erantzunik jaso. Bada giroa gaiztotzen hasi da barkuan. Gaur goizean adibidez, erreskaturiko gehienek uko egin diote gosariari. Ez baitute janaririk nahi Italiara joan baizik, izaskun harriarain Aitamariko erizainak adirazi digunez. Egia esan, tentzioguneak gehitzen doaz, orduak aurrera doia zen enean, atzotik zenbait arazo izan ditugu. Kultura ezberdinak ditugu, beraien arteko arazoak, liskarrak, baina batez ere, Sikilia aurrean ikusten dute ez daukiela aukerari bertara heltzeko, eta horre beraiengan, tentzioa eragiten du. Gaur goizean, gosaria prestatuta gero, ia gehienak lizeskoa eman dute gosariari, ez dutela ezer jatekori nahi, baizik eta beraiek Italiara heldu nahi dutela. Baskarian ere berdin gertatu da, baina beraiekin hitz egin da gero, behintzat zenbaitzu lortu dugu bazkatzea. Errefuxiatuen nazioarteko eguna da gaurko eta gaur protestoak egin dituzte diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatu dute bertan gainera. 2021ean bakarrik gutxienez 2126 pertsona hil zirela Espainiako hegoaldeko mugan salatu dute. Naiera Gutierrez zehar errefuxiatuekin erakundea. Berriro ere Bidaso aldean, ez da kasu bakarra, azkenengo urtean dakigunaren arabera behintzat, bederatzi lagun hil dira, ez? Bide hori zeharkatu nahi zutenean, edo mugaren bestaldean ziburun bebai gogoratu behar dugu 3 lagun hil zirela trena pasazelako bertan zeuden tokian. Orduan, ikusten da, ez? COVID garaia zizenetik, mugak berez blindatuta baldin bat zeuden, oso zaila baldin bazen bide seguru eta legalen bidez jende askorentzat, ez? Jazarpenetik ihes egiten duen jendearentzat ona etortzea, leku seguru batetara etortzeko. COVID garaia eta gero ikusi egin duguna izan da horixe bera, ez? Mugak berriro ere itxi direla, ertziki gainera, eta horren eragina da jendeak gero eta bide arriskutsuagoak hartzen dituela. Frantziako Asamlearako bozen bigarren itzuliak espero gabeko emaitza eman du Pirinio Atlantikoetako 4. hautesbarrutean. Iñaki Etzaniz Nupezko hautagaia gailendu zaio Anik Trondai ensembleko hautagaiari. 89 botoren diferentzia izan da bien artean. Hala ere, Emmanuel Macronen aldeko hautagaia nagusitu da Ipar Euskal Herriko zatian, eta Frantziako ezkerraren aldekoa bihar noan. Lehenik erteko gauzak bizikitinke izan diela eta golesmenak emaiten dutala nik Iñaki Etxanezi, seurre denak hola da, hemen eskolegian haintzinean nintzen, untxan zinean, baina biharnesako aldian ez, eta olorenek du diferentzia egin, eta jendeak hautatu dute, errespetatzen dut.
Horrela, Etxaniz da diputatu berria Lazerre eta Brurekin batera. Eguzki Urteaga, EHUko soziologia irakasleak aztertu ditu datuak Eguerdiko magazinean. Argi dagoena da, Etxebaik jokatu duen papera ezinbestekoa izan dela, kontutan izanik lehen itzulian 10% eskuratu zuela, barruti oso, baina Ipar Euskal Herrian 18% ere eskuratu zuela, eta naiz eta EHBaik ez zuen boto konsignarik eman bigarren itzuliari dagokionez, hala eta guztiz ere erakutsi zuen, hurbilago sentitzen zela Etxanizetik ez eta Trundaitik, eta horri gehitu barzaio ere, Egoitz Urrutikoetxeak hautagaiak alegia esan zuela, bigarren itzulian Etxanizen alde bozkatuko zuela. Argi dagoena da, Etxanize kanpainan zehar, bai lehen itzulia baino lehenago, eta baita bi itzulien artean, adierazi duela, baina eta berriro, sentikortasun bat daukala, euskal gaien inguruan, eta bereziki, euskarari dagokionez, edota bake prozesuari dagokionez. Politikan ere, baina nazioartean Gustavo Petro izango da Kolonbiako hurrengo presidentea, botoen 50,44% eskuratuta. Haren lehiakide Rodolfo Hernández eskuindarra 3 puntura geratu da. 200 urtez eskuineko gobernuak eduki dituzte Kolonbian eta lehen aldiz ezkerrak aginduko du herrialdean. Nazioarteko gaiekin jarraiki Andaluzien ere ospatu dira bozak bart eta PPek gehiengo osoa lortu du. PSOEk inoizko emaitzarik txarrenak lortu ditu ezkerreko alderdiek banaketa ordaindu dute. Ultraeskuinak ez du lortu gobernuko ezinbestekoa izatea eta Ciudadanos parlamentutik at geratu da. Ondorioz azken legebiltzaldian Andaluziako presidentea izan den Juan Marinek dimisioa aurkeztu du. Ikusmin handia zegoen eskuin motorriko Vox alderdien inguruan. Espero zelako emaitzak asko betzea eta ezinbestekoak izatea PPrentzat gobernatzeko. Azkenean ez da alakorik gertatu, PPren emaitza honek eraginda. 2 eserleku baino ez dituzte erabazi eta 14 diputatu izango ditu Voxek. Araban amaitu da azken arrok jaialdiaren 20. edizioa 58.000 ikusli bildu ostean. Kontzertuz beteriko 3 egunen ostean, hurrengo edizioa bizitzeko urtebete itxaron beharko dute rockzaleek. Eta besterik ez duraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean alanaieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Cada vez que veo esa fotografía que huye del cliché del álbum familiar, miro a ese niño que hace de vigía, oteando el más allá del fin del mar. Aún resuena en su cabeza el bombardeo de una guerra de dragones sin